elikadura burujabetza eta sektorearen iraunkortasuna ahalbideratuko duen marko legala sortzea da gure helburua. Horretarako, sailen arteko mahaia sortuko dugu, sail guztien koordinazioa errazteko. Justizia soziala bermatzeko, langileen errekonozimendua, bizi zein lan baldintza duinak, emakumeen parekotasuna eta gazteen erreleboa indartuko ditugu. Nekazaritza lurra babestuko dugu, baita ura, bioaniztasuna, haziak, itsasoa eta gainerako baliabideak ere. Eredu iraunkorra nahi dugu, arrantza selektiboarekin, zero bazterkin eraginez eta genetikoki eraldatutako organismoei atea itxiz. Era berean, salneurrian behatokia sortuko dugu, artisau ekoizpenak zaindu eta elikadura politika berria bultzatuko dugu, eskola zein ospitaletan.